Itsasoa da sortzaile askoren inspirazio iturri. Paristik datozen artistak ditugu gurean. Paristik natorren ez dakit, baina jokoet el himno de la alegría. Eta emakume sortzaileen McDonaldizazioa iritsi da Euskal Herrira. Emakumeak bai esan? Ez gaituzte ekarri itsasoko olatuek gaurko hitzordura, eta ez dator Paristik gure gaurko gonbidatua. Itsasopaia, bertsolari, aktore eta sortzailearekin elkartuko gara eskuartean dituen hainbat proiekturi buruz hitz egiteko. Hodietako bertso musikatuak eta Lazkaoko eta Iurretako bertsoaldiak entzungo ditugu. Gaur ere artistaz beteriko hitzetik hortzera. Hasi bertxotan. San Urbanoko ermitaraino egin dugu askok bira. Mende laurden bat aski motibo baita esateko biba. 107 kakots behatzi gaurko diala hori da. Ongi etorri esan erranen bersoaren sintonira. Kaixo guztioi, haze argazki, ederra denok batera. Naizta zelaiko intza iritsi, hankako behatz tartera. Hemen txegatoz, uinetatik, Santa erran gure ideiak axalak edo sakonak. Zesango dio ospeletara eguzki galdan dagonak. Hemendik kuadro zoragarri bat da oso entzule honak. Guk zuengatik erreko dugu kopeta eta neurona. Bertsoaren jirabueltan ezaguna da gure gaurko gonbidatua. Bertsolaria, bertso udalekoen fana, aktorea, sortzailea, beti du proiekturen bat eskuartean itsasopaia algortarrak. Eta gaur, bertsoari buruz, antzerkiari buruz eta emakume sortzailei buruz arituko gara berarekin hitzetik hortzeran. Itsaso, zu definitzeko zer hitz erabili beharko genuke? Aurrekoan zuen programa ikusten egon nintzen, da Iaski Serranok aipatu zuen komunikazioa, eta hori izan liteke bat, baino izenari ondo jarri zidaten, da itsaso, uste dut horrek ondo adierazten duela zer nahi zen. Bertsolaria, musikaria, aktorea, komunikatzailea, kultureragilea, saltsa guztietako perresila izan daiteke kontzeptu bat? Perresilarekin naiz gehiegi identifikatzen, igual gehiago ogiarekin, ez? Ogi zatitxo horrekin behar beharrezkoa dena basi-basi egiteko, kras-krasi egiten duena, baina hala ere, saltza denak bustitzeko prest dagoena, ez? Eta sortuko ez lukeen itsaso, nor izango litzateke? Galdera ona, ze oso zaila iruditzen zait hori imaginatzea, baina nik uste kirolaria. Oso kiroltzalea naiz, baina beti aukeratu behar izan dutez, bertso eskola edo saskibaloi edo. Orduan pentsatzen dut sormenik gabeko itsaso behar bada kirolaria litzatekela. Zuek biok bi Lazkaotar zarete, bi herritar bizi guztia herrigintzan,
kulturgintzan lanean jardun dezuenak. Donostiko Zinemaldiko astean gaude, oso okerrezpanago gaur da bukaera, badakizue, kanpoko izarrak eta glamurra eta alfombra gorria. Aurten turra hemendik pasada, Basque Culinary Centerren etxe berri haundi marabilloso bat egitekoak omen dira. Eta zuen bion azkenaldiko hizketaldiak amaieran beti gai honetara etortzen dira. Azken boladan oso kanpo eder ez ote gabiltzan, oso kanpora begira. Beti amestu dugu bizitzan, kanpo mailan oihartzuna, ikusgaitzaten aska gaitezen herri baten erantzuna. Ta erakusteko 8 eraikin ta 2 ikurren bilduma, ez dakit oso argi daukagun zein den gure nortasuna. Zinemaldia aski ez pasan, turra bertatik abitu. Nik kritikarik ez daukat ia, enaiz ezertan aditu. Basque Culinary dalako hori, ere Donostin haunditu. Kanpo larroxak ere ordea, bere arantzak baditu. Basque Culinary eta Basque Highlands izen hotxak oratu, gure hizkuntzak ze soinu duen ia ezin gogoratu. Zinema da hitz unibertsal bat, orain sif hortan doblatu, unibertsalak bihurtu naita globalean disolbatu. Eraikuntzako nagusieta, banketxeen elitea, oiek agindutagu atzetik, haze hartalde eitea. Honena degu batzuk bilduta, buruei eragitea. Ez alda hobe aldi batean, ezertxorez egitea. Eskaparate haundiak dira eragiteko esparru. Guk izerditik zerbait badegu jarrita larruan larru. Pentsa ze giro ze egoera, leiken 20 urte barru. Kanpo ederretik izango dugu, ez kanpo eta ez barru. Txalotzen dute emprendimiento, edo eta ekimena. Zeruan pare ipintzen duten, itza degu garapena. Neurtzen hasita nago nieta, ematen didaten pena, ena guztiak alboratzea, ez algenuke onena.
Janes, nire kartek beti asmatzen dute. Zuri, intxaurrak gustatzen zaizkizu? Bai, ezta? Gusten zaitut lagun batekin intxaurrak jaten. Nafarroaren azaltzen da hemen, bai, peto gorriakin ikusten zaitut, edo ez, bueno, Nafarroarenan egongo zara. Janes, zu presaka bizi zara, ezta? Hau dena presa da, idatzi presai buruz. Ez dakit, bertso sorta bat adibidez. Zuek kuadrilla berekoek zaie, baina beti zizari oso desberdinak edo oso diferentiek. Zezuri nerea beti interesa hoiatzu asko mundu espirituala eta horoskopuek eta horrek gauzak, da azkenengo urtietan batez be tarotien eta ibilizara eta Joanesi beti joiako, en plan, nerea, ez dakizu, en plan. Eta oinala urte bete, erdi brometan esan zen, benga a ber, tarota. Nereak botatzu zen kartak, eta urte betien dana bete da. Nereak esan dako dana bete da. Ez dutzezu berari aitortu, klaro, ez dutzezu aitortu hori. Da urte betera, pentsa oso, ondo legoke, barriro kartak bodako balostaz. Baina zeharka esan bikotzezu, gureko zuke jakin, maitasuna, dirua, laguntasuna, osasuna, baina nereari kristonak esan zen zezan, eta kafi hartzeko geratu zari eta hortxe zeuz. Nerean aurrean. Lehengo urtekoari nahi diot erantzun eta eskatu kartak banatu ditzazun, ala egingo dugu zuk esan nik entzun, ea oraingo hontan asma dezakezun, ea oraingo hontan asma dezakezun. Beti sinestu ezinik tarotaren obrak, oin bikotea duzu Mallorcan oporrak, eta nola kitatu oin iazko zorrak, tauro guztiak dira oso egoskorrak, tauro guztiak dira oso egoskorrak. Tarotak ematen dit hainbeste bertigo, bihotza leporaino ia baitzaitigo, gaizki joango dela esan ez berriro, serio etzait gustatzen bromatan gutxigo, serio etzait gustatzen bromatan gutxigo. Unibersoak daukan nahikoa botere, pazientziak egingo lizuke mesede, taberna baten gaude kartekin xelebre, adi-adi atzeko muslariak ere, adi-adi atzeko muslariak ere. Lepoa biratuta, galduta oreka, denak begira daude maira zer gerta, esan euromilioia daukadala berta, lanarekin aspaldi aspertu naiz eta, lanarekin aspaldi aspertu naiz eta. Ba euromilioirako ez daukat indarrik, zazpi bat ta hiru bat hor daude bakarrik, lana ez da onena ta ez da opor txarrik,
hori esateko ez dut tarotan beharrik, hori esateko ez dut tarotan beharrik. Itxaso, noiz da bertxotan egin duzun azken aldia? Azken aldia, aurreko asteburuan eskontza baten, baina bertso saio baten aurreko maiatzean, senyora sariketan. Horri buruz galdetu nahi nizun, senyora sariketan ikusi zintugun, nola sentitu zinen bertan parte hartzen? Oso ondo. Hasieran zalantzak eukin nituen, eta orduan zalantza handiak eukin nituen senyorarekin, baina gero gonbidapena jasotzean eta batez ere probatzean eta bertaratzean, ederra izan zen, topatu nuen etxetxo bat, niretzako moduko leku bat, non nire bertxokera baloratzen zen, behar bada nire gorputza baloratzen zen, edo nire gorputzak bertsoari, edo nire ahotsak bertsoari gehitu aldiona baloratzen den, orduan egia esan izan da marabila bat, eta familia berri baten parte sentitzen naiz, probatu nuenetik. Eta gaur egun ze harreman duzu bertsolaritzarekin? Oso lagun minak gara, hor dago, niretzako da paisajiarentzako zerua bezala, edo itsasoa bezala ez, hortxe dago, azpiegitura bat da, permanentea, baina bueno, batzutan bainatzen zara, bestetan ez, garaiaren arabera, baina bueno, harremana beti, egia da bertso eskolara aspaldien naizela joaten, eta badaukat bertso eskola alternatibo bat, dela bertso eskola mundiala, eta hor elkartzen gara online, Todorra Zuztarekin, Dilan Inglesekin, Iboniza ere tartean dago, eta holan tarteka oso gutxika, oso gutxitan, baina egiten dugu edo ibiltzen gara bertxotan. Bertso saio gutxi batzuk eukitzen ditut, oso gutxi txapelketa nagusiari uko egin nionetik, bertan naizelako hain ondo sentitzen behar bada, ezta? Baina beti bertsoekin harremanetan eta bertsoetatik abiatuta eta bertsoaldi kuttunen bat aukeratzeko eskatuko banizu? Asko dauzkat, baina holan niretzako oso berezia eta ez nire pertsona gertuko bat delako, horregatik bai, baina Fredi Paiaren 2014ko Bizkaiko txapelketako eman eskua heriotza. Hor bakarka kantatutako bertsoak niretzako dira, pasada bat dira. Ongiru ditzen bat zaizu, Fredi entzongo dugu. Oso ondo. Eskua emon deutzazu. Eskua emon deutzazu. Ta hiltzen ari naizari, hau denboraren morrontza, lehen autoistripuak ziren, alkola eta izotza. Orain oso gutxi daude, azpimarratzeak lotza. Txikia da emailen, ta organo libren poltza. Baten bat atetik dator, bere sega, bere hortza. Garezur bat du buruan, eta izketan ostotza. Aupa eriotz zelan zabiz, hau nire logela motza, aurkari ona izan zara, emon eskua eriotza. Aurkari ona izan zara, eman eskua eriotza. Barri Isabel, ez dakit nik nola esango diodan Maialeni liburu hau txarxamarra dela. Ez dut literaturaz asko ulertzen, baina lantegiko lan harremanen txostena askoz interesgarriagoa da. Eta izenburu honekin ez dakit argitaletxean ze esango dioten. Ona dela ez behintzat. Maiala enta Nerea lagun onak zarete. Elkarra ongi ezautzen duzue.
Ta kontua da Maialenek liburu bat idatzi duela. Eta argitaletxe batera bidalia aurretik, pentsatu du zuri utziko dizula irakurtzeko Nerea. Konfiantza oso eman dizu. Altxor bat bailitzan. Eta zuk Nerea, irakurri duzu eta ez zaizu gustatu. Bueno, egia esateko oso txarra edutu zaizu. Eta hor duzu Maialen liburuaz galdezka pozez txoratzen, ea zirriritzi, eta asizarete izketan, eta ez diozu minik egin nahi, eta ezin gezurrik esan, eta nola adierazi, eta Maialen literaturari buruz izketak arrakari emanik. Ai inspirazioa ze kontu alua, azkenik bukatu nun ze eskandalua, Nerea gustoko aldezue egalua, nun dauka akatsa, nun dauka zulua, Bar Isabel ipini diot titulua, Bar Isabel ipini diot titulua. Gloriai naizenion maila pixkat igo, baina han bazeuden bai personai bai giro. Nire Internet Explorer dijoa astiro, PDF, JPG edo ze artxibo. Ezin nuen zabaldu bidali berriro, ezin nuen zabaldu bidali berriro. Paperean joango natzaizu begira, 20 Wordfolio dira badute diztira, tazuk irakurtzean ikoixe desira, puskaren bat gogoko ezpazen utira, oiek Wikipediatik pegatuak dira, oiek Wikipediatik pegatuak dira. Beraz Wikipedian erdiko lasean, hortxe ibili zara sormen jolasean, zentzurik ez du ez aurre eta ez atzean, bapatean zabiltza onenen antzean, baina ez zara ainona asko pentsatzean, baina ez zara ainona asko pentsatzean. Nola baidaz letxarra hau gizalegean, esperimentala da eizu mesedea, triunfatuko duela badaukat fedea, Bar Isabelen dena jarri dut berea, zuk zeni kopiatu zenion Nerea, zuk zeni kopiatu zenion Nerea. Beraz deitu nahi nauzu orain kopiona, ez ote dut merezi lortutako sona. Eredu legez dauzkat 11 persona,
eta zuri kopiatu ziritsi naizona. Baina saiatu arren enaiz horren ona. Baina saiatu arren enaiz horren ona. Txori txiki batek esan digu hala ere, raparekin bazabiltzala rapeatzen hasi zarela. Bai, kontua da dena hasi zen, kasu honetan Jon Lopategi eta bertsoak nire familian erabaldotuta egon ziren bezala, kasu honetan Iñaki Binaspre aipatu behar dut, arabar bertsolaria, berak askotan insistitu didalako raparen mundura saltu egiteko, ikusten du, naizela hogei zatitxo hori, saltza guztiak probatzea maite duena, eta orduan egia esan berari eskertu behar diot, eta berak animatu izan nau askotan. Eta ja, aurrekoan Bilboko jaietarako konpartzetatik deitu ziguten rap saio bat egiteko, eta hor ja erabaki nuen egin behar nuela. Oso ondo pasatu nuen, egia esan, berarekin Jon Larrienagarekin, Izarmendigurenekin, eta rap pertsolariak deitzen den taltxo bat egin dugu. Eta parte hartuko dut Izinda House freestyle lehiaketan, rapeatuko dut, azaroaren 24an, Arrasateko gaztetxean, eta izango da nire debut ofiziala. Bertxotan aritu edo rapean aritu, inongo zalantzarik ez dago Plaza Andrea zarela, Itxaso. Bai, ez dago zalantzarik, beti gustatu izan zait plaza, gaur egun ja badakitze plaza mota gustatzen zaidan gainera, eta bai, txikitatik, aita itsas gizona, ama bai, Plaza Andrea ez, edo aktorea izan genuen, eta horrek eragin handia izan du Irurongan, egia esan, baina ni bai, ni hori sentitzen dut, eta askotan bertsolari sentitzen naiz, antzeslea naiz, bai, Plaza Andrea horrek laburtu dezake behar bada naizen hori. Eta zer ematen dizu jendaurreko jardunak? Zeozer bastante magikoa da, esan genezake, zer sentitzen dudan, eta nor bihurtzen naizen plazan publikoa aurrean daukadanean. Plazan egon naiz denbora bat behar bada nahi beste egin gabe, baino erabaki ekartzen egon naizelako, gauzak aukeratzen ondo zer nahi nuen eta nondik, eta ja da hori Anariren abestiak lion bezala, berriz ere, behingoz erabaki dut, edo erabaki duzu zauden lekuan geratzea, ez? Eta leku honetan bertan eta zurekin ederto nago, eta orokorrean bai. Eske ja 9 hilabete elkarrekin, ez du sinisten. Baina ikusi zin judanetik, nik panekien nire bizitzako emakumea zinela. Edo zalantzarekin, Nik pila baina zaiut. Eske hasiratik jakinun, nire bizitzako emakumea zinela. Zuek alkar ezautu zenduela 9 hile die gaur, eta hori ospatzeko alkartu zari Armosetako. Izen bezuek ezautu eta maitemindu eta konturetu hau da, segunduetako kontu izen zan, handik 3 hilera alkarraz bizinen joan zinien, handi beste 3, 6, eskonduin zinien, eta gaur 9 hilabete alkarraz eusiena. Eta lehengo egunekoek balio baleu, unai, baina zu beste fase baten zauzia. Zu bakizu ametxek asko maite zaituela. Baina zuaz izara ametxen gauza batzuk gorrotatzen. Adiz etxatzu guztetan zelan garbitzen deusen aginek. Etxatzu guztetan zelan gorretan daben arroza. Etxatzu guztetan zelan armosetan daben. Da zeure parien jarrike dau, ogize kafesnien bustiala desatzu. Haue beteta, asko maite zaitutu nahi. Maite nozule dakit begizen brilluen, maitasune banatu oidozuk kiluen, baina nibe hemen nau etzauzispiluen, ta ukondu ez eixu sartu katiluen,
ta ukondu ez eixu sartu katiluen. Ezagutu zintudan lengo primaderan, ta irurtaro joan zaizkigu primeran. Jatorra zaudenean zabiltz guapo eran, eta aserretzean zein ederra zeran, eta aserretzean zein ederra zera. Pena ezin konzididu zure esanien, ze baldartxu ezara janda edanien, edo potro askatzen horroien ganien, beitunik maite zaitut geldi zauzenien, beitunik maite zaitut geldi zauzenien. Buru soila ikusi nahi dizkio trentzak, eta borobilari arakatu ertzak. Nola irteten diren zaila da neretzat, hain agin zuritatik horren berba beltzak, hain agin zuritatik horren berba beltzak. Parkatu idazu amets, minemon badeutzu, ikusten zaitut alto, guapota indartzu. Saiatu eta fine, eta oien gartzu, ligie pasetie, oixe falta jatzu, ligie pasetie, hoixe falta jatzu. Lijarik gabe eman oizenidan musu, ta orain jaetzabiltz lehen bezain amulsu. Aserretzea oida bikoten pausu, gero intensoago maitatuko nauzu, gero intensoago maitatuko nauzu. Luzia Goñi zarete hiruak. Kontatuko dut nortzen Luzia Goñi, jakin dezazuen. 1928an Basaburuko Aizarotzen jaioa, eta 2008an Tirapun hil zen emakume euskaltzale eta bertsozalea. Oso gazetatik izan zuen bersotarako zaletasuna Luziak, eta largo luzenean hasi zen berso paperak idazten. 100 berso idatziko zituen, aspaldiko gertakarien eta egungo lekukotasunen kontu errimatu eta ederraskiak. Horixe da berak utzitako ondarea. Bere garaiko emakumeen antzera, plazan aritzeko modurik ez zuen izan du. Hartaz, oso berandu hasi zen jende aurrean kantatzen, eta gehienetan persatutako bersoak ateratzen zituen. 2017an berriz, Julio Sotori, Nafarroako txapelketan, txapela jarri zion anaitasuna kiroldegian. Eta egun horretan, omenaldi isume bat egin zitzaion Luziari, urte luzetan egindako isileko lana eskertuz. Ba, esan dudana, zuek hiruak Luzia Goñi zarete. Nerea, bere lehendabiziko garai horietan, etxeko bakartasunean, bersoak idazten aritzen zineneko emakume gazte hura zara. Maialen, zuere Luzia Goñi zara. Oholtzara igo eta jendaurrean bersoak kantatzera ausartu zen emakume heldu hura. Eta Julio, zu Luzia Goñi zara ere bai. Hain zuzen ere, 2017ko Nafarroko bersolari txapelketan, Julio Sotori txapela jarri ziona eta errekonozimendu publikoa jasozun adineko emakume hura. Etxetik da tabernara, nilanaren jirabiran, naiz buruan rima
batzuk beti dauzkadan dilindan. Tarte utxetan josi oi ditut letratxo batzuk segidan. Ea barruko nire borborrau paper batek eusten didan. Borborrean berso jartzen, inguratzen nauten gauzai. Aipatzen dut aur ta herri politika eta paisai. Jende aurrera atera naiz gaur ta naiz ta ez nagon lasai. Hilda nengoke baldin banengo, inork baimena eman zai. Iruñea bihurtu da bersoaren kapitala, anaitasunan jokatu baita aurtengo finala. Oltzaratu naiz Julio Sotori, txapela jartzera ala. Ainaltua da hankapuntetan, jarri behar izan dudala. Txikia naizta jakin, berez luzia naizela, badakit nire barruan urakan bat dabilela, eta paper hau paper guztia, poema erdi ustela, sentipena dut egunen baten, kantatuko dituztela. Etxe sehaska kantutan, nik izan duten kantua, euskara guk mantendua dela hori da kontua. Kaleratzeko etxaia dugu hemen Eliza santua, bestela zeinek ukatu die emakumei kantua. Mikrofonora hurbildu naiz, jetxi aurretik iesi. Rezitatu ditut zenbait, berso edota poesi. Guztiak zutik eta txaloka, ze zirrara ze berezi. Iruditzen zait nik ez dudala, hainbestekorik merezi. Itxaso, bertsoari buruz hitz egin dugu, eta antzerkiari buruz galdetu nahi nizuke, nor da Maurizia lanarekin ibili zara, lehengo urte osoan, eta nor da Maurizia? Nor da Maurizia da, hori ikuskizun bat sortu genuen
pedagogikoa multidisciplinarra azaltzeko zehazki nor den Maurizia. Maurizia izan zen Zeberion jaiotako pandero jole oso ezaguna. Behar bada oso ezaguna da emakumea aldunduaren figuratik, berak bere buruari esate ziolako, ez da? Haupa Maurizia, baino baditu beste 1000 anekdota, ez? Adibidez, egun bakar batean 3 sariketa irabazi zituen, garai hartan, eta guk horregatik sortu genuen Nor da Maurizia ikuskizuna, zelako kulturrideiaketik, ikusten genuelako Mauriziari buruz hitz egiten zela, baino ez hezkuntzara begira, edo ez transmisio gaztei edo umei begirako transmisioa egiteko, ez? Irudia jartze ditugu, benetakoak, Maurizia ikusteko aukera egoten da, bera panderoa jotzen, kantuan, dantzan, bebai, gero dantzaria ere badaukagu, Joldi Beristain, egoten da dantzan, Ander Trabudua eta Alberto Marcos musikariak dira, eta nik neuk egiten dut Mauriziarena, ez? Horretaz gain beste sorkuntza prozesu batean murgilduta zaude, emakumeak. Zer da hori? Emakumeak, emakumeak bada azaroaren 26an estrenatuko dugu ikuskizuna, satira musikal bat da, eta pixkat Maria Ribero eta biok mahai gainean jartzen dugu gure esperientzia edo bizipen propioetatik ateratako hainbat hausnarketa, baita ere partekatu izan ditugunak, emakume sortzaile askorekin, eta orduan egin duguna da ikuskizun bat sortu, hausnarketa eta barre egin dezagun eta egin dezan jende guztiak, eta mahai gainean jartzen duguna da nolabait Euskal emakume sortzaileen lanaren McDonaldizazioa, ez? Tarduan, McDonald's baten eme horri buelta eman, titi batzuk irudikatu eta emakumeak horixe da izena, tarduan, Mariak eta biok bulego batean egiten dugu lan, eta Euskal emakume sortzaileen lanak saltzen ditugu. Eta nola sortzen da satira musikal bat? Hausnarketa eginez eta barre eginez, hori da, azkenean kritika eginez, baino umorearen bidetik eta musikaren bidetik, ezta? Euskal emakume sortzaileen errealitatea goltzaratu nahi duzue, zein da errealitate hori? Errealitatea da nahiko genukena, baino asko eskasagoa edo ilunagoa, deitu nahi duzun bezala, aurrera pausu asko eman dira, baina asko daukagu egiteko oraindik. Eta, lehen esandakoa, bizipen propioetatik identifikazio batzuk egin genituen, partekatzen hasi eta ikusi genuen adibidez iruzurgilearen sindromea, ez? Eta ez da bakarrik emakumeen kontua, baina zenbatetan deitu diogu iguale ibilbide handia daukan emakume bati, eta ez, baina ni zertan joango naiz, nik zer esango dut, eta asko daukagu egiteko. Orduan errealitatea bada lan handia egin behar dugula, eta laguntza handia behar dugula, bai. Geure buruarena, geure artean eta ingurutik ere bai. Andoni, ez dirudien arren, zu arkitektoa zara. Era guztietako eraikinak diseinatzen dituzu, baina lanaz aparte badaukazu zaletasun bitxi bat, esan dezagun, lanarekin lotutakoa edo, eta da zure lagunak jendea eraikinekin konparatzen duzula etengabe, gaixotasun moduko bat da. Zure lagunak, zure ondokoak ikusten duzun jendea eraikinekin konparatzen duzu. Kontuan hartzen duzu, persona horrek ze ezaugarri izan ditzakeen, nolakoa den, ze jarrera daukan, eraikin bat etortzen zaizu. Normalean ez duzu esaten, baina gaur eskatuko dizugu lagun artean gaudenez, beste hirurak ze eraikin diren, edo beste hirurak ikusita ze eraikin etortzen zaizun burura kontatzeko. Eta gero eraikinok, zuek ikusi erantzun edo... Nerea neska jostari bat da, ez atseden ta ez paken, aspalditxoan plazarik plaza, bersotan dabil jotake, jendea biltzen talaitzen daki, dena eskaintzen du merke, gure herriko musika plazan, dagon kioskoa litzake.
Zein beharreta gure tipoak, albora egin bisitan, nola bait nere izaerari, jarrita hanbeste zita, ta azkenean kiosko huts bat, biltzeko plaza musika, arkitektoak egingo nindun, teilatutik anasita. Hau da eraikin edo figura, osoa bezain betea, garaieraren aldetik ere, luzea bezain tentea. Hankak zabalduz amets litzake, Eiffel dorre potentea, eta pauso bat aurrera jota, Gasteizko kaminantea. Zainengonea zer esangozun, enuen beldur faltarik, Parisa igorri behar nindula ia eneukan dudarik, gero Gasteizko kaminantea, ziri bezala esan dit, dena gustora hartzen dut oso, Pisako torrean gandi. Eta oiana zer izan leiken, hartu aldugu susmoa, honekin urrun utzi behar det, urrun joateko asmoa. Oiana degu gure baserri, hori hautatzera noa, baina erdia tradizionala, ta erdia modernoa. Inguratuan nago baratzaz, asegarria nola dan, eta mandio ditut bularrak, iazkeneko boladan. Ez dakit zenbat abere dauden, nere ikuluko hiladan, ta kristalerak jarriagatik, xaguak dauzkat ganbara. Ze bertsolari jarriko zenuke komedia egiten? Komedia egiten, Elizaldua eta Nerea Lustondo. Tragedia? Tragedia, zalantzarik gabe, Maialen Lujanbio. Musikala? Musikalean, Nerea Ibarzabal eta Aiza Intxausti. Opera? Operan, Amurizatarrak, igual, Xavier eta Miren eta bere aita. Drama? Drama alai bat egiteko, Alaia Martin, igual. Tragikomedia? Tragikomedian, nire favoritoenetako bi, Fredi Paia eta Unai Iturriaga. Monologoa? Monologo bat egiteko, Xabi Paia, jarriko nuke, Aize Arana eta Anerteitz. Pastorala? Eta pastorala edako behar bada landetarrak, algortakoak, Josu eta Aritz. Gaur arratsaldean 3:00 Nafarroko bertsolari txapelketa hasten da. Eta Julio Sotok, besteak beste, izena emana du.
Eta ban Santurben gaudela, Nereak eta Maialanek pentsatute, ze, internatuko dinago mutila hau ez? Eta hortako modurik egokiena puntu batzu jartzea da. Baina, Nafarroko txapelketan eta txapelketetan exigentzia handia izaten da, eta baldintza gaizto xamar baiarriko dizuet. Ez herrima errexik jarri. Han ez dezu izango gitar eta biolin. Horrelako lagunik baneukanik jolin, hauen aldamenean sentitzen naiz txolin, ala ere holtza zait nahikoa trampolin. Herrimen zailtasuna hauek ez dakite. Ta nerea gaitzerdi pixkat balekite, buruak egiten du azkar eta fite, entzuleek argatik gaituztegu maite. Zeini eskaini behar diozu txapelan. Naizta aurreratzeko enaizen txepela, irabaziko banu normal den bezela, jakizue txapela zuentzako dela. Ta norentzat litzake hau lortu ezean. Nereak sartu nahi nau beldurren beltzean, irabaziko ezpanu holtza ertzean, abituko nintzake triste iesean. Eskerrik asko Julio bihotzak eindit txist. Ala egin badizu ez daba normala, bersolari bezala naiz originala, eta erantzuten dut nahi dudan bezala. Inklusio bultzada bertso saioa. Urriaren 29an inklusioari bultzada emateko bertso jaialdia egingo da Tolosan. Arituz bertso zale taldeak eta Hernaniko rugby taldeak antolatu dute. Bertso saioa eguerdiko 12etan izango da Leidor aretoan. Sortu ginen, berriaken azaldu zen artikulu baten ondorioz, ez? Bertan Gazteiko taldea Bristolea juntzan, rugby inklusiboko mundia jokatzea, eta berriakeko artikula hola ziren, ez? Rugbyan alba da, eta hola uzezun, ez? Eta guk esan gero, Gaztedin alba da, Hernanin zergatik ez, ez? Rugbyaz aparte guk azkenen egin duguna da, gure aisialdia inklusiboagoa bihurtu, eta nolabait hartu genuen konpromezua, guk gure aisialdia inklusiboago bihurtzen dugunez, jendiak ere ahalegin egin dezaken bere aisialdi hori ere inklusiboago bihurtzea, ez? Bueno, nik niri bastante gertutik tokatu zait inklusioaren gaia bizitzea, etxeko kontuengatik eta neko gertuko gaia izan dut, eta horrek eragin dit, bai bapateko lanean aritu nahi zenean, inklusioaren gaia lantzea, bai bestelako saioak eta antolatu ditugunean ere, inklusioari ikusgarritasun bat eman nahi izatea. Ikusgarritasun hori, orain arte, oso plano txikian edo eman izan dugu, niri tokatu zaitenean behintzat, eta eman nahi izan diogu beste plaza bat, beste espera bat ere igo nahi izan dugu, kasu honetan Leidor betetzeko asmo honetan. Eta 6 bertsolariko jaialdi bat osatu dugu, pentsatzen dugulako inklusioa zeharlerro oso interesgarri bat izan daitekela bertso jardunian ere. Normaltasuntzat jo beharko genukela, berdintasuna lantzen dugun guztien artean nik uste hau ere oso gai interesgarria dela, lehen esan bezala zeharlerro bat dela, eta jaialdi honetan oso presente edo lehen lerroan egotean eko genuken zeharlerro bat dela. Eta bertsolaritzak asko lagunduko diola zentzu horretan,
eta merezi duela inklusioak bultzada bat. Itxaso, Euskal emakume sortzailei buruz aritu gara, baina hitz egin dezagun Bizkaikoei buruz. Beste esaten badizuz, zer datorkizu burura? Bueno, burura datorkidana da, Bizkaiko emakume sortzaileen topaketen 2. edizioa, antolatuko dugula aurten bebai, zelako kulturri deiaketik. Iaz antolatu genuen lehenbiziko edizioa, non Maurizia Aldeiturriaga omendu genuen, eta aurten Eulalia Baitu argazkilaria izango da omendua, eta bueno, zer da best, hoize, topaketa bat, oso ondo pasatzeko, baino batez ere Bizkaiko emakume sortzaileok sare bat egiteko, elkar ezagutzeko. Hortikan jaio zen eta zein da helburua? Bizkaiko emakume sortzaile guztiok elkar ezagutzea. Nik askotan igual bertsozale elkartearekin egiten dut konparaketa, ez? Zelan berak badauka bertso eskolen zerrenda, berak badauka, ez dakit, bertsubalekuak, badauka egitura bat montatuta, eta kasu honetan egitura hori hainbat esparrutan falta da. Eta nik ikusi dudan bezala, bertso munduan oso eraginkorra dela egitura hori, eta gero bebai bertan biltzen den jentea, hori zera helburua, ez da? Eta egia zen oso gauza ederrak atera zirela iaz, eta hortik abiatuta, urtengo edizioan, oso egitarau potentea prestatu dugu. Eta nolako giroa sortzen da horrelako topaketa batean? Tipo bertsubalekutan bezala. Zer, oso magikoa, batez ere hori bakardade batetik zerbait partekatzera animatzen zarenean eta ikusten duzunean oso partekatua dela sentsazio hori, ez dela zure paranoia bat, ez dela zure movida bat edo zure arazo bat, baizik eta inkluso jasota dagoela edo orduan giro ederra sortzen da, konfiantzazkoa, oso parte hartzailea, era berean plaza bat eman ere bai, lehen aipatzen nuen edo hitz egiten genuen elkarrekin, ez da, guk bertxotan jarraitzen dugu, baina gonbidapen askorik ez dugu jasotzen, beste gauza batzutarako asko, baina bertxotarako behar bada ez gehiegi ez. Eta guk bebai plaza berriak sortu behar direla uste dugu, eta kasu honetan best bada plaza berri bat lehen aipatutako horretaz guztiaz gai. Itxaso Paia, segi sortzen, segi eragiten, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuri eta segituko dut ondoan zaitudan bitartean, milagritos. Euskararentzat gordea dueten, hain espazio itxian, 11 herrik bizi beharra beti erresistentzian. Baina badago berezko indar bat, guztion existentzian, segi betiko maiztasunean, ta betiko frekuentzia. Klandestinoa balitz bezala, gure mikro eta guzi, mendialdera etorri gera, ta ez zuen balio gutxi. Ze gobernuak laguntza askorik, ez duen ez erakutsi. Zuek euskaraz esateari, ta errateari ez utzi. Eskerrik asko gaurko egunez, etortzearen ondora, Radio Maria entzuten da, hemen bera ta han gora. Gure irratiak ta gure hizkuntza, lasaitasunez gustora, guk nahiko dugu entzuten bada, kobazulotik kanpora.